eskutik eskura. Orain, besarkada batez, Galardi Haurreskolakoek aetako irakasleai lekukoa pasarie. Txalo handi bat eta agurtu ditagun Haurreskolako, Galardi Haurreskolako ekitzaleak kontu eta karantariko txaparra datetik. Guapen, aurrera talen dira. Aetako irakaslea, hemen dira. Lekukoa eskutan dutela. Helmuga urruti xamar dago, baina iritsiko gara berdintasunaren aldeko kale zironetan. Aekakoak txalotu eta agurtu ditzagun. Besarka bero batez gozoko dute lekukoa. Aseri izan dako guztia, txalo zaparra da berezi dute! Batez ere urte bakar bat galdu ez duten guztia, gora Aseria! Berdintasunera iritsi behar gara! Hau paixiar, bagoak poliki! Aldata gora ere, lortuko dugu! Guztion laguntzarekin! Besarka goxe batez, labordeko emakumeak hartuko dute lekukoa. Hauek bai, guatzen aurrera beraiekin. Guztiok lortuko dugu. Iritsiko gara, helmua gero eta bertuago dugu. Gaur egun ere, sarritan gutxietxea. Itxuraren menpeko izaki desiragarria, eskubidez urria. Makina bat iragarkiren amu eta neurria. Argatik, ama lurraren kumea denez, emankortasunaren soro eta iturria. Berdintasuna da gure aldarria. Izan gaitezen gure nortasunaren egia. Eta ez diezaiogun utzi menpekotasunari estaltzen gure grinen egarria. Senda dezagun mendeetako zauria. Izan gaitezen gure nortasunaren egia.
honetan euren esku goxoetan jarri ditugu gure umeak, gure mutiko eta neskatoak, etorkizuneko gizon eta emakumeak. Paregabe zaindu dituztelako eta batez ere etorkizuneko guraso parez parekoak ez dituztelako eman nahi diegu gaur hemen, ozen gure esker ona. Andoaingo AEKan 9 langiletatik 8 dira emakumezkoak. Eurenera gerturatzen ari diren gizon eta emakumeak euskalduntzen ari direnak. Ama asko euskalduntzen tartean, euren seme-alabei euskera transmititu diezaieten. Badira bidea pausu azkarrean eta korrika egiten dutenak ere. Eba Pelaez eta Rosa Luenak ez dute seguraski korrikari gabeko bizitzarik ulertzen gaur egun. Baina kirolean emakumeak ere bizi direla esateko, ahotsa altxatu egin behar izan dute biek. Gizon eta emakumeek batera emandako urratsa izan zen, eta urratsari eskerrak betatzen da plaza San Juan egunez, gorriz jantzitako gizon eta emakume festazalez. Urratsari eskerrak irabazi genuen Andoaingo emakumeek plaza publikoaren zati bat. Plazan, herriko plaza honetan eta herriaren izena eramaten beste hainbatetara. Eta gizon emakumeak parez pare taldean jarrita. Harreman onaren eta elkarlanaren eredu dira eta hala bizi dute gizon emakume hauek. Kantuan, indarrez eta humorez, giro ezin hobean. Sufrimenduak ez omendu ez gizon, ez emakume aurpegirik. Sufrimenduak bai horrek bai egiten omen gaitu parez pareko. Elena Lertxundik berak hala kontatu zigun lehengo astean. Nik ez den nire bion denean bai, nik gugo nitan nire izakola baldin bagea nire amagati data. Emakume baserritarraren lana ez da sekula paperetan aitortu, naiz eta emakume baserritar denak izan diren beti langile. Ia erabat gizonezkoena da oraindik industria arloa eta are eta gehiago metalgintza, baina ara aintzindariak hemen ditugu. Martxoak bihar 8 emakume eta haiekin etorri diren beste guztiak hemen plazan, haiekin batera historian izan diren emakume andoaindar guztiak omentzeko. Emakumeak, baina, bueno, egiten gara burrukatu. Emakume, bueno, azkenean eskubide berdinak eduki ahal izateko. Horrek ez
orduan pauso hori ematea ausartu ginen emakume eta gizonezkoekin goatzia gaur ez, eta hola jai giroan biltzea izugarria. Oso garbi eta oso polita geratua ez, 15 urte pasadiara eta 15 urte horietan baliaro bagea orduan parte hartu genunak eta guain aktiboki ez daudenak horraxeriantzan erreleboa dago eta badaude beste batzuk urtez urte hor jarraitu dutenak ez, eta San Juanetan ikusten da, gaur ikusten da, puskabiltza